Arratsaldean, Termalgarrak nire institutarako itzulpenaz, mintzatuko naiz, hiru itzultzaileen izenean. Gabi Isbabe, kartu jendea itzuli du, euskeratik alemaniera, eta Peter Smardekek eta biok itzuli dugu euskeratik Nederlandera. Gabi, bakarra, eta Peter eta biok lankidetzan. Lankidetza hitzaz esan nahi duana honako hau da. Lankidetza pertsian, leku batean elkartu, ordenagailu baten aurrean jarri eta esaldiz esaldi testua itzultzeari ekin dugula. Beraz, mikromintegi bat bezalakoa. Beraz, oso interesgarria izan da guretzat lan egiteko modu hori, eta benetan barratzen dugu mintegiaren onura. Eta arrazoi hauek batez ere dira. Jende guztiari bezala, Eiderren asmoak eta prozesu kreatibo ezagutu dugu, eta baita gure lankideen arazo eta estrategian berri izan dugu eta haiekin eztabaidatu dugu. Ondorio nagusitzak bi hartuko genituzke hizkuntza hiru itzultzaileok. Bata, Alemaniera eta Nederlandera gertu dauden bi hizkuntz dira, eta espero zitekeen bezala hainbatetan gure estrategiak eta konponbideak berdinak izan dira. Baina badago beste ondorio bat, eta hau sorpresa bat izan da, egia esan, eta esango genuke guk ez ditugula agian frantsesera eta gaztelaniarako itzulpenetan izan diren hainbat arazo. Beraz, hipotesi bezala eta bakarrik hipotesi bezala osartuko genuke esatera, Nederlanderan baita Alemanian ere baliabide batzuk daudela euskarazko testu honen itzulpena errazten dutela. Besteaz bestek, eremu semantikoa, hitz batzuen aukeraketa, estiloa, zehar estiloa erabilera, edo hitz elkartuen erabiltzeko joera. Hainbat kasutan, baita Alemanian, baita Alemanieran, baita Nederlanderan, eskatu jendea, hizkuntza honetan, hitz bakar batekin itzuli dugu.